ere sumintzen gaitu Palestinako herriaren aurkako genozidioa gogortu izanak. Gazako azpiegitura guztiak sistematikoki suntsitu ondoren, Israelek jarraitzen du palestinar herritarrak sarraskitzen. Eta gainera, gosez eta egarri ziltzen. Erortzean dauden ospitalei sistematikoki erasotzen. Eta genozidio hau munduari transmititzen dioten komunikabideetako 100 langile hiltzen. Israel eta Benjamin Netanyahu berehalako sueten aldarrikatzera, negozioaren bideari ekitera, Gazatik erretiratzera, premiazko laguntza humanitarioa ez oztopatzera, eta desnutrizioaren aurka borrokatzeko eta gutxieneko bizi baldintza duinak ziurtatzeko, azpiegiturak berreraikitzera behartzeko unea da. Europar Batasunak eta hura osatzen duten estatuek tresnak dituzte Israelgo gobernuaren jarrera nabarmen eragiteko. EBE eta bere estatukideak dira Israelen lehentasunezko merkataritza bazkidea eta arma hornitzaileen nagusietako bat. Tokiko erakundeek dinamika berean kokatu behar dute, eta gaur egun dituzten harreman instituzional, komertzial, kirol harreman eta mota guztietakoekin amaitu. Ekintzaren unea da, harreman komertzialak hautsiz eta Israel isolatzeko zigorrak abian jarriz. Hori ez egitea munduaren aitzinean geure burua gutxiestea eta etorkizuneko belaunaldien aurrean erretratatzea da. Gora Palestina askatuta! Nola gogortu liteke genozidio bat? Nola gogortu herri baten suntsiketa sistematikoa? Basakeria, masakrea, tortura, nola gogortu? Eta bai, egunetik egunera izugarriagoa da sarraskia. Zer da ba genozidioa etengabe gordintzen doan erabateko suntsiketa ez bada? Oihu lasgarriak isiltasun jasanezin eskenerako. Eta hemen, Palestinatik urrun, hitzak ere isilik daude. Hutsik. Genozidio, sarraskia, masakrea, suntsiketa, tortura, basakeria. Balioa galtzen dute gure etxeko sofan. Esku artean dugun kafesnearen lurrunean. Umeak dira sarraskituak. Eta pentsatzen dut emakume haurdunengan. Sabelari helduta, desesperazio hori. Jaiotzear ziren umeengan. Pentsatzen dut sekula jaioko ez diren umeengan. Genozidioaren biktima ez ikusiak. Eta jaiotzea lortu duten jaio berrien sufrimenduan, zintzurra urratzen garrasi ozenez mundu mendebaldarraren belarrietara. Pentsatzen dut ume txikiengan, ezurrazal ezin biziraun. Herritarrak dira ere sarraskituak, beren lurretik erauziak, desplazatzera behartuak, azpiegitura oinarrizkoak suntsituta, goseak hiltzen, egarriak itotzen, elikagai bila joandakoan tirokatuak, bombardatuak, gau eta egun bombardatuak, ezin iraunean dauden ospitalekoak bezala. Ospitaleak ere dira sarraskituak. Nazioarteko legek babestutako toki seguruak ospitaleak. Zaurituei eta umeen desnutrizioari ezin erantzun dauden ospitaleak. Kazetariak ere sarraskituak. Gaza, kazetarien munduko hilerri. Egoera ezin zailagoetan munduari genozidioa erakusten ari direnak, eta batez ere umeengan duen eragin krudela. Eta umeak dira sarraskituak. Palestina da sarraskitua. Nazioarteko impunitatearekin. Munduaren begien aurrean ari da Israel. Begibistan dugu triskantza, baina ez dugu erantzun irmorik. Ezin da gehiago luzatu ankerkeria hau. Gernikaren Euskal Herritik Palestinara doa gure oihua. Aski da, genozidioari ez.
Euskal Herriko herriko etxe guztien aintzinean hitzordua bazen, entzunarazteko pasatzen ari dena Palestina. Irakurriko dizuet gaurko hitzartzea. Nola gogortu liteke genozidio bat? Nola gogortu herri baten txutxiketa sistematikoa? Basakeria, masakrea, tortura. Nola gogortu? Eta bai, egunetik egunera terribleagoa da sarraskia. Zer da ba, genozidioa etengabe gorditzen doan erabatiko txutxiketa ezpada. Oihu lazgarriak isiltasun jasan ezin azkenerako. Eta hemen, Palestinatik urrun, hitzak ere isilik daude, utxik. Genozidio, sarraski, masakre, txutxiketa, tortura, basakeria, balioa galtzen dute gure etxeko sofan. Kusinen artean galtzen dira, esku artean dugun kafesnearen dugunean. Umeak dira sarraskita duak. Eta pentsatzen dut, emakume haudunen gana. Sabelari entuta, desesperazio hori. Jaiotzean ziren umeen gana. Sutan zegoen likido amniotikoan belarriak eskutik ekin tapatzen. Begiak isten, tormentuaren oihua aitotzen. Pentsatzen dut sekula jaioko ez ziren umengan. Genozidioaren biktima ez ikusia. Eta jaiotzia lortu duten jaio berrien sufrimenduan. Zitzuga, ugatzen gagasi uzenez mundu mendebaldagere belarrietarat. Pentsatzen dut, umetik engan. Ez zugazal ezin bizirau. Herritarrak dira sarraskituak. Beren lugetik irauziak, desplazatzerak behartuak. Azpiegitura oinarrizkoak txuntxituta, goxeak entzen, egarriak itotzen. Elikagai bila joandakoak tirokatuak, bombardatuak, gau eta egun bombardatuak. Ezin iraunean dauden ospitaleak bezala. Ospitaleak dira sarraskituak. Nazioarteko legeak babestutako toki seguruak ospitaleak. Zaurituei eta umeen desnutrizioari ezin erantzun dauden ospitaleak. Kazetariak dira sarraskituak. Gaza, kazetarien munduko idegi. Egoera ezin zailago eta munduari genozidioa erakusten ari direnak. Eta batez ere umeengan duen eragin dela. Umeak dira sarraskituak. Palestina da sarraskitua, nazioarteko inpunitatearekin. Munduaren begien aurrean ari da Israel, begi bistan dugu triskantza, baina ez du erantzun irmorik. Ezin da gehiago luzatu ankerkeria hau. Gernikaren Euskal Herritik, Palestinara doa gure oihua. Nahikoa da, genozidioari ez! Bueno, nik aipatu nahi nizuen, genozidia salatzeko iraiaren 10-etik 20 martxa bat eginen dela, Palestinaren aldeko martxa bat, oinezkoen martxa bat, Twitteran hasiko dena eta Hendaian bukatuko dena. Beratik iraiaren 18an pasatuko da, eta prestatu dire ekintza desberdinak. Hasteko, batzuei badakit aietu zaizuela mezu bat, herriko pantailetan, jarriko dire jende desberdinaren argazkiak genozidioa salatuz. Beraz, aukera baldin baduzue zuen argazkia bidali horizontalean bera.palestina@gmail.com belbidera eta herriko pantailetan jarriko da zuen argazkia genozidioa salatzeko. Bertzetik, iraiaren 18an gutxi gora bera martxa eguerdiko bitarrietan aietuko da eta harrera egingo zaio San Miguel Zubian. Gero atxaldeko bortzetan Espido Baita elkartean dokumental bat ikusiko dugu eta hitzaldi txiki bat egonen da. Eta atxaldeko 7an Frantzia Altzuek plazan ekitaldi eginen da. Hortaz aparte, ekintza gehiago egingo dire, egitaragoa prestatzen ari gara eta prestatzen joaten garen heinean
kontatuko dizuegu. Bitze dizuet parte hartzera eta genozidio salatzera. Gora Palestina!